Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan saioa Alkaiza eta Eneko Lazkozekin izango gara. Has gaitezen. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1941 abenduaren 7an, hegazkintza japoniarrak Estatu Batuen Pearl Harbor base militarrari egin zion eraso. Ekintza honek, Estatu Batuek Bigarren Mundu Gerran parte hartu izana eragin zuten. Horretaz gain, abenduaren 7an ere, baina 1949an Tom Waits Estatu Batuar abeslaria jaio zen. Bestalde, gaurko egunez baina 83an, Madrileko Madrid-Barajas aireportuan istripua izan zen eta 93 hildako izan ziren. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, 1988 urtean, Armenian, Espitakeko lurrikara izan zen. Hainbat hiri suntsituta geratu zirelarik, eta 70.000 hildako eragin zituen. Pasa gaitezen orain, eguraldia ikustera. Ongi oso konten sentitzen naiz, egia esan ez nuen espero eta emozio berezi hartu dut. Izaten ari egun eroak, falta zail iseritza, baina ongi, oso pozik bai. Nola baloratzen duzu egindako txapelketa? Gustora geratu naiz egindako txapelketarekin, oso gustora ere bai, esan dezake. Azkenan emaitza ikusita, baina ez bakarrik txapelarengatik gustatu zait lehenbiziko fasean eta faian kantatu nuen eta gustatu zitzen ze gorputzaldirekin joan nintzen. Gero izan genuenean, semifinala izan genuenean hor Berriozarren kantatu nuen eta nabaritu nuen nerviosa nintzela eta bai tentsio puntu hori izanean ere helburua finalera iristea zen. Orduan, behin finalera iritsita, oso gustora egindako bidearekin eta pentsatu dut, ez dut deus galtzeko. Eta uste dut deus galtzeko izateak lagundu zehala finalean ongi aritzen. Aurtengoa zure lehenengo finala izan da, nola prestatu zara? Nire batzat urte pila bertxotan, eta 24 urterekin kasi klasifikatu nintzen, 26ekin ere bai, 28ekin ere bai, baina inoiz ez nintzen pasatzen. Orduan netzako izan da, betiko prestakuntza egin dut, batetik lagunekin eta bestetik bakarrik, pentsatu herrimak ideiak kantatu bertso eskoletan egiten dugu, txapelketan egiten dugun berdin edo nahiko gauza antzekoa, eta aurten bereziki saiatu naiz kontzentrazio maila ahalik eta altuenean joaten zian nekatuta nengoen txapelketa ia bai, baina lortu gabe aritze hortaz, eta prestatu naiz beti bezala, ez du psikologikoki indartsu joan naitzela indartsuago aurreko tamaino. Irabazi zenezakenik uste zenuen? Ez nuen hortan pentsatzen, ere helburua zen bertsoz bertso joatea eta saiatzea ariketa bakoitzan ahalik eta ongien egiten. Eta ez nintzen tematu helburu batekin, baizik eta ariketa bakoitzan ea zerbait uzten ahal nuen. Pixka pertsonalagoak. Nola hasi zinen bertso mundua?
Baina esan zen 12 urterekin Estitxu Arozenaren eskutik Ezkaba ikastetxe publikoan, etorri zen klase ematera eta ni liluratuta geratu nintzen bertsoarekin, asko gustatu zitzaidan, bertso eskolan eman nuen izena, eta orduan 12 urte nezkan, orain 30 eta denbora honetan guztian bertsotan segitu dut eta buruan izan dut. Zer karrapatu zintuen, zer eragin zizun honetan jarratu nahi izatea? Niri asko gustatzen zait sorkuntza oro har, bai idaztea, bai kuriositate daukat, kazetaritza ikasi dut, hortan jardun naiz urtetan, orain irakasle naiz, antropologia ere bai zait. Gauza asko ikasi ditut, bai bizitzan, bai unibertsitatean, eta sorkuntza gustatzen zait oro har, pila bat irratian egin izan du lan, egunkarian, gustatzen zait idaztea, gustatzen zait pentsatzea, gustatzen zait idazketa, bai eleberriak eta tartean ere bertsolaritza, komunikazio tresna bat eta sorkuntza erraminta bat den heinean. Gustatzen zaizkit hitzak asko eta doinuak eta jolas hori. Bertsotan hasi zinenean, noizbait zure burua txapeldun gisa irudikatzen zenuen? Uste dut, dauzkagunean 12-13 urte 14, bai dela zure ametsa eta igual hola gaztetan irabazi pare bat txapel gazte mailakoak bai, baina gero hasten zarenean heldu aroan nahiko zaila da, jende oso profesionala da, hortara dedikatu bertzara eta denbora asko eskaini bertzaio, oso profesional bezala entrenatu behar da, baina aldi beren gaurzu duzu zure lana, zure bizitza eta zure beste gauzak orduan. Gaur egun ez nun irudikatzen txapela irabaziko nuenik, baina behin etorri eta gustuan dizartzen da. Nolako esango zenuke izan dela zure ibilbidea? Gustatzen zait esatea ez dela izan txapeldun mitikoarena hola gaztetan triunfatu pila bat, gazte sariketa guztietan destakatu eta holakoa. Bai eskolartekoan eta gazte mailan irabazi nuen zeo zer, txapel batzuk eta 18 urtera arte eta gero gaztetan, egin nuen, baina ez nuen igual salto eman, eta ematen du bertsoetan edo orduan ematen duzu saltoa edo gero berandu dela eta nik aldarrikatu nahi du bertsoa ez dela kirol bat, ez dela gaztetan zure momentua, azkenan sorkuntza eta igual batzuentzako bada, gaztetan, baina nire buruarentzako ez zen izan, eta askorena igual ez da, beranduago hasten zailako hortan tematzen edo mila arrazoirengatik. Garaiak aldatu direla esango zenuke? Esan nuke gaztea gogotxo dela, beti egon dien bezala, igual gaur egun ere bertsolaritza bodoka bestelako sona bat, entzuten da, zer den, ikusten ditut gogotxu, ni bertso irakaslea naiz gaur egun, eta dauzkan ikasleak ikusten ditut gogotxu, bertso grinez eta animatuta, eta aber segitzen duten, hori izaten da igual erronka zaiena jarraitzea. Eta txapeldun gisa ze aholku emango zenioke hasi berri diren hori? Ni ez zait, hola aholkuak ematea tokatzen zaidan inori. Ni urtetan txapelduna izan ez den bertsolari bezala edo sortzaile bezala, sorkuntza ezin dela baloratu puntuen bidez, azkenan dela pixkanaka egiten den poesia eta komunikazio ekintza da, pertsona guztiok dugula zerbait esateko eta portatzeko, eta norbere buruarengan sinistea ez iritsiko direlako ez dakit nola Amerikar ametxo hori jarraika, baizik eta importantea dela denon ahotsa eta bidea oinez egiten dela eta pixkanaka. Nola lortzen duzu finalak dirauen denbora guztian kontzentratuta egotea? Sekreturen bat duzu tentsioa eta urduritasuna kontrolpean mantentzeko? Urten garrantzi handia eman diot alderdi psikologikoari edo ongi joatari mentalkei, azkenean bertxotan denok egiten dugu, eta uste denok egiten dugula maila on batean edo altu batean, baina gero, dira gaiak, egunak, uneak eta zu nola zauden, eta horrek eragite dizu pila bat. Orduan baina buruarekin Berriozarren kantatu nuenan, ongi kantatu nuen, baina nabaritu nuen nerbio puntu hori, eta asko tematu nintzen, nire irakasle izan direnek emandako aholkuak segitzen, direla bertsoz bertso joan, kantatzen duzuna ezin duzu hobetu, zila bota duzu, orduan ez tematu errepasatzen, ez tematu atzera joaten, baizik eta aurrera beti, bakarrik izan burua bertxotan, momentu hortan, zure bizitza da hori, holtza hortan, eta nire sekretua kantuan nagoenean ez dut beste zertan pentsatzen, nagor, amaitzen duanean entzuten dut bertsokideak nola ari diren, gustatzen zaidalako distraitzea eta netzako entzuten ditut besteen bertsoak eta uzten du burua zurian, tala ere nago bertsoen roian, eta ez dakit, finala luzea egin zitzaidan, helen bizikoa zen, eta baina egiten nuela lau ordu asko direla, eta bitarte manuzkan intxaurrak sakelean, gominolak, eta edan nuen Coca-Cola ez dudala edaten nire bizitzan inoiz etzai bat ere gustatzen, baina azukre
txute hori edo kafeina edo pixka despabilatzeko bai. Bazterrera hurbilduta mundua ederrago dela esan zenuen zure agurrean. Nori egingo zenioken bazterrera gerturatzeko gonbitea eta zergatik? Ez dakit, nolabait esan nahi nuena zen, karri nituen gogora, euskararen gaia, nola Nafarroa zonifikatuta dago, oraindik zonalde batzuetan ezin den euskaraz ikasi, eta nola daukagun herritarren arteko desoreka handia hortan, gero bestetik oroitu nahi nuen, inguru erdaldun deitza dituzten horietakoa garen nola gabiltzan, eta hor zer resistentzia eta zautu politikoa den euskaraz bizitzea, eta bestetik gora zarregin nahi nion, edo buruan izan nahi nuen LGTBIQ+ kolektiboa, azkenean segunta ze gorputz izate eta identitatetik diferentea delako munduan egotea eta espazio publikoa hartza. Orduan, zein eginen nioken bazterrera gerturatzeko gonbitea, ez dakit, uste dut denok birpentsatu behar dugula, noizbait hegemonia garela eta noizbait boterean gaudela eta beste batzuetan bazterra garela, eta hori presente izan behar dugula. Botera harremanak denok zeharkatzen gaituzte botera harremanek, eta bizitzari begiratzerakoan hori izan behar dugula kontuan, privilegiatu gara zuri bezala, privilegiatu gara beste mila gauzengatik, beste batzuetan aspiratu, eta oreka horri erreparatu bat zaiola baldin eta zerbait aldatuko dugu munduan. Behin txapela eskuratuta, zer egin zenuen, nola ospatu duzu? Nafarroko... Zabiltza, ez da? Ez, ospatu nuen. Afaltzera gonbidatzen gintuzten, Nafarroko Ertxoza elkarta jartzen afaria, bertsolari, epaile, gai hartzaile, bolondrez, eta inguruko jende guztiaren zako, joan nintzen afaltzera, eta gero egin genuen gure parranda txikiare, eta ospatu nuen ongi, eta gero estresatuta horrengo guna, baina oraindik jarraituko du ospakitzunak. Finalean kantatu zenuen emakume bakarra izan zinen, zer suposatzen dizu horrek? Ustot, aipatzen dugunean emakume bakarrarena importantea dela kontestualizatzea bertsotan gabiltzan 15 eta 20 artean garela emakumeak, eta oso gutxi dela. Eta hor galdera dela zergatik ote garen hain gutxi. Eta niretzako erantzuna da, mundua heteropatriarkala den bezala bertsolaritza ere bai, eta hausnartu beharko genukela ze identitatea dauden bertso eskoletan, ze giro sortzen den, nola ematen zaion balioa edo zaion ematen beste ahots batzuei, ze kantakera eskertu izan diren, ze arrazoi modu, eta horren guztiaren hausnarketa egin beharko genukela. Orduan, normala da, emakume bat edo bido gutxiago izatea, izan ere gutxiago gara bertsolaritzan oro harta. Birpentsatu beharko genuke nola egin bertsolaritza habitableago bat denontzako. Emakume gisa zailtasun handiagoak edo nolabaiteko trabak izan dituzu bertsolaritzaren munduan aritzeko orduan? Niretzako ez da emakume bezala traba, baizik eta, egiturazko heteropatriarkatu batean bizi garen ezkero genero rolek markatzen gaituzte pertsona bezala eta zatikatzen dituzte bizitzaren espazio guztiak eta bertsolaritzarekiko sarbidea ere handik egin behar duzu. Eta imaginatu, bertso eskola batean baldin badira 7 gizon eta izateaz gaina 7, baldin badira 60 urtekoak eta ez da, obviamente, 20 urteko neskat ez da apuntatuko. Eta orduan, nola egin dezakegu, espazioak sortzeko beste jende batek izena eman dezan, kanta dezan, gero ere publikoak ez du berdin epaitzen emakume bat edo gizon bat, epaiek ere ez da hor sartzen dira estereotipo aurre juzku eta hori guztiak, eta hori deneri eman behar diegu buelta. Azken boladan, Nafarroako emakume bertsolariak saritu eta ahalduntzen aritu zarete. Zuriz zer suposatu dizu horrek, indarra eman dizu? Nik uste dut, azkenean gutxi gara eta hor egin behar da antolaketa bat ere bai jarraitzeko eta resistitzeko eta nahitzako importantea. Azkenean dena laguna gara, Nafarroan familia txiki bat gara bertsotan aritzen garenak, eta indarra handia eman dit, eruditu zait zede bat atera dugu, gure aldetara ditzen dena, emakumezko bertsolarien kantekin, eta uste talako gauze alduntzen gaituztela. Amaitzen joateko, bale? Estitxu arozenak jantzi zizun txapela, nolakoa izan zen momentu hori? Oso polita izan zen, azkenean Estitxu nire irakasla izan zen, bere eskutik hasi nintzen ni bertso eskolan, eta beste askoren irakasle ere izan da, eta nik uste ederra izan zela momentua, eta nik asko gozatzen nuen. Etorkizunera behira, ze asmo duzu? Ez dakit, nire bertxokera fintzen jarraitu nahiko nuke, birpentsatzen, asmatzen, pentsatzen dut igual plazan kantatzeko aukera gehiago izanen ditu dela, hori nahi dut aprobetxatu
saturatu gabe, eta sortzen nahiko nuke segitu, eta probatzen eta experimentatzen, eta ez da txapela karga izan, baizik eta aukerak eskaintzen dituen zerbait, eta listo, ez du nahi bizi izango bat bezala eta izen bat bertso saiotara joan, baizik eta gozatu unea eta aprobetxatu sortzen diren aukerak neurtuta ere norberaren zaintza eta norberaren bizi baldintzak nola bateratu horrekin. Eta bertsolaritzaren inguruan nolako etorkizuna izango du bertsolaritzan? Iruditzen zait, bertsolaritza izan dela esponentzialki handitzen eta handitzen ari den zerbait, euskal kulturaren barnean garrantzi handia daukana eta pozten naizela delako, uste dut ere badela eragiletza lan on baten ondorio eta adibide, hor saiatu izan garelako asko, eta uste dut osasuntsu dagoela bertsolaritza, baduela giharra, eta hori zaindu behar dela, mantendu. Gero gea COVID ez garaian eta pandemian eta ez dela bat ere kulturak bizi izan duen papera, egon dela jazarpen pila bat eta oso baldintza txarrak sortzen aritzeko, baina hori kenduta uste dut oro har osasuntsu dagoela eta ea hola mantentzen den eta ea garai hobeak iristen diren horretarako ere. Amaitzeko mezuren bat, zeo zer aipatzeko? Amaitzeko esan nuke badakiala mundu guztia ez zaiola bertsolaritza gustatzen edo hori esaten duela jende batek, behintzat beste batzoi pila eta ezagutzen ez duten hoiei edo esaten dutenei ez dutela gustoko gonbidatuko nituzke entzutera gaur egungo saioak eta gaur egun gerturatzera bertsolaritzara zeruditzen zait asko aldatzen ari dela eta hau dela gauza pila bat bertsolaritzaren barnean eta badela aukera bat euskal kulturarekiko gerturatzeko eta interesgarri dagoela. Zer modu zaude, nola sentitzen zara Nafarroko finalera helduta? Helduta baino finala eta gero, esango dugu. Nekatuta sentitzen naiz, nahiko horra izaten da finalaren aurreko astea eta hurrengo egunak ere nahiko gogorra egiten ari zaizkit. Alde batetik parranda pixkat egin genuelako eta gero berriz txapelain gertu ikusi eta ez irabazteak zapore pixkat gazi utzi zidan da buruari buelta deixente ematen dizkiozu hain gertu ikusitakoan da pixkat nekatuta. Buelta ematen hasita baina nekatuta. Nola baloratzen duzu egindako txapelketa? Txapelketa, egia esan oso gogorra egin zait aurtengo txapelketa, pentsatzen dut gehienok bezala pandemiaren historia honekin eta bizitza edo bizitzeko modua pixkat aldatu zaigu. Neri hasiera batean eragin zidan bertsoaren gandik pixkat urruntzea, gehienoi bezala pentsatzen dut, eta gero kostatu zitzaidan berriz bertsoari heltzea. Jende aurrean ere oso saio gutxi egin ditut azken 2 urte hauetan, eta orduan nahiko horra egin zait hori berriz tentsio horrekin eta berriz jende aurrera ateratze hori eta konzentrazioa mantendu behar hori. Baina hala ere pozik nago zailtasun edo gogortasun horiei aurre egiteko indarra izan dudalako eta gai izan naizelako nire onena edo nire alde hon bat erakusteko behintzat. Aurtengo ez da zure lehenengo finala izan, baina nola prestatu zara holakoetan? Prestatu bertsokideekin elkartuz eta kantatuz eta pixkat hausnartu eta hitz eginez ere bai, kantatzen dugun horren inguruan. Eta gero beti izan naiz nahiko alferra etxeko lan horretarako, baina txapelketa garaian beti kuaderno hartu eta saiatzen naiz. Naiz eta ez dudan sekula pentsatu adina egiten, saiatzen naiz lan pixkat egiten
oinekin eta repasatzen pixkat lehendik ere eginda daukagun hori. Vale. Eta nola bizi izan zenuen txapelana ez lortzeana? Bueno, momentuan ez dakit presnengoen nire izena entzuteko, baina presnengoen ez entzuteko ere. Okerrago izan zen gero entzutea 3 punturen gatik bakarrik izan zela, eta okerrago oraindik gero esan zidatenean poto bat ere egin nuela. Baina, bueno, momentuko minori pasatzen ari zait, egunak pasa ala, eta naiz eta minori beti geldituko zaidan hor, arantzatxo hori, ez delako lehenengo aldia gertatzen zaidana, bueno, uste dut harro egoteko modukoa ere badela 3. aldiz buruko batera iristera, olako bertsolarien ondoan eta olako mailako saio batean kantatuta. Vale. Nola hasi zinen bertso munduan? Ba, ikastola garaian bertsozale elkartetik bertsolaritza ematera etortzen hasi ziren. Ni uste dut gure garaiko gehienok antzera hasi garela. Gero bertso eskolarako eskaintza, gero egia da, nik lehenagotik ere zaletasuna ez dakit, baina txikitan hitzetik hortzera eta jartzen zuen, aitak etxean, eta beti piztu izan didate harreta bertsolariek, eta pixkat afizio minimo bat banuen eskaintza hori nigana iritsi baino lehen. Baina pixkat hola, eta gogoratzen dut hasieran bertso eskolan hasi eta aspertzen nitzelako utzi nuela. Eta gero urte pare batera, 13-14 urterekin itzuli nintzen, da ordutik hortxe. Zerk harrapatu zintuen eta zerk eragin zizun honetan jarraitu nahi izatea? Ez dakit, alde batetik beti egin zait erreixa edo, bueno, bertso bat kantatzea ez da gauza errex bat, baina nahiko hasieratik lortu izan dut bertso bat kantatzen nuen momentuan divertitzea, eta uste dut klabeetako bat hori dela, ez dakit, matematiketan ez dut inoiz disfrutatu edo beste gauza batzutan, eta bertsotan hasten nintzenean, disfrutatzera iristen nintzen, eta gero hori lehenbiziko sariketa eta eskolarteko haietan oso emaitza onak izan nituen hasiera hartan, da horrek ere ematen dizu jarraitzeko indar bat, eta lagun arte polita ere aurkitu nuen hor, eta dena pixkat. Vale. Eta nolakoa esango zenuke izan dela zure ibilbidea? Nire ibilbidea 2 fasetan banatuko nuke, batetik gaztetxotako aldi hori, eskolartekotako garaiura, eta Josema Leitzaren eskutik eta Joseba Beltzarekin batera 3 ibili izan gara, gero gure bertso eskola hortatik pasa izan da, jende dexente, baina pasa egiten ziren denak, gubiok gelatu ginen. Eta hor, laguntasun handi bat, eta hori eskolarteko txapelketetan emaitza honak. Eta gero hor, Joseba Gasteizera ikastera joan zen, ni lanean hasi nintzen ikasketak utzita, eta hor, etenaldi moduko bat izan nuen Josema Leitzari eskerrez palitz, igual betirako izango zena. Baina berak gugandik tira egiten jarraitu zuen, txapelketetara iaia abixatu gabe izena ematen zigun. Eta gero algenuen egiten genuen. Eta hola hor izan nuen, tarte bat bertsoa utzi ez utzi hortxe ibili nintzen, eta momentu batean koinziditu zuen nik pentsatu nuela igual egin nezakela zerbait gehiago eta serio hartu nahi nuela, eta Lekunberrin elkartzen hasi ziren garai hartan Arkaiz Goikotxearekin Julio Soto, Xavier Terreros, Saio Alkaiza bera ere orduan ez dakit, baina ondoren ibili zen. Hor talde polit bat sortu zen, gonbidatu gintuzten horrastera. Eta hori esan daiteke, hasi nuela nire 2. aldi hori, berdin, berriz,
lagun arte bat aurkitu, ongi pasatu eta emaitza onak iristen hasi ziren da gaur arte. Vale. Orain bertso eskoletan dabiltzan gaztetxoak nola ikusten dituzu? Garaiak aldatu direla esango zenuke? Hombre, garaiak aldatu direla argi dago. Guk 15 urte genituenetik, orain 15 urte dituztenen gana, mugikorra bezalako gauzak iritsi dira, guk 15 urterekin ez genituen. Eta, bueno, uste dut, referentzi kulturalak eta ere asko aldatu dira, interneten eraginez. Hala ere, uste dut gu divertitzen ginen bezala, beraiek ere divertitzen direla hitzarekin jolasten jartzen direnean, eta hain gauza sinplea da, nahiz eta komplikatua, hain gauza sinplea da bertsoa, beti erakarriko dela norbait. Vale, eta bertsolari moduan zehaulko emango zenioki hasi berriak diren horiei? Aholkua, ez dakit, bertsoa nik ongi pasatzeko modu bat bezala ikusten dudala, eta gero argi dagoela, bertxotan ongi egin nahi baduzu, lan pixka bat egin beharra dagoela. Zerutik ez dela ezer etortzen. Denean bezala, noski. Vale, eta nola lortzen duzu finaleko 4 ordu luze horiek, nolabait kontzentratuta egotea edo sekreturen bat balduzu tentsioa eta orduritasun hori kontrolpean mantentzeko? Hor, esperientziak laguntzen du, sekretuak nik behintzat ez ditut ezagutzen. Eta gero egia da, igual itxura lasaia eman arren, badaudela ni batez ere saio hasieran da lehenengo agurraren momentu hortan eta oso urduri egoten naiz. Gustatuko litzaidake nire bihotza ze velozidadetan jartzen den jakitea momentu hortan. Eta gero konzentrazioari eutxi, ez dakit, pixkat dosifikatzen edo saiatzen zara. Ni behintzat saiatzen naiz, nire txanda iristeko desente falta denean, pixkat relajatzen saiatu eta beste entzuten saiatu. Eta ja nire txanda iritsi behar denerako, pixkat berriz nire burura bueltatzen edo saiatu. Baina hala ere, egia da oso gogorra dela eta nahiz eta 4 ordu eserita egon oso nekatuta bukatzen duela batek. Vale. Pixkat generalean nola ikusi duzu aurten matxar beriketa? O nola baloratzen duzu? Ongi, nik uste dut ez dakit maila igotzen ari den, baina gero eta jende gehiago dago, ez da nola esan. Uste dut saioari entzun dira lagun hauetan erdi mailako bertsolari horien defensa edo olako zerbait aipatzen da. Uste dut, alen igual nahiko garbi ikusten zela txapelketa hasi baino lehen, finalera gutxi gora bera, hau eta hau iritsiko dira. Orain uste dut, 8 kantatzen duten holtza hortara iristeko modukoak 8 baino askoz gehiago direla. Eta igual horri godela maila ez. Igual finaleko maila ez, ez naiz gai esateko asko igo den duela 6 urtetik ona adibidez, edo 8 urtetik ona, baina bai igo dela finalerako hautagaien kopurua, eta uste dut horrek esan nahi duela, orokorrean mailak gora egiten ari duela, eta jendeak lana egiten duela, eta gero emaitzak ikusten direla. Vale. Etorkizunera begira ze asmo dituzu? Ze asmo, gogoa dudan bitartean eta aukera dudan bitartean kantatzen jarraitu.
Orain horizontean Euskal Herriko txapelketa dugu urte bete barru, eta bueno, bada hori motivazio bat horretan jarraitzeko, eta horixe, gero hortik aurrera ikusiko da. Vale. Eta nolakoa da bertsolaritzak daukan etorkizuna, nola ikusten duzu bertsolaritzaren etorkizuna? Ez dakit, egia esan, ez dut gehiagi pentsatzen gauza horietan. Ikusten dut finala aldatu dela, adibidez, azken urtetan, halako batean Saioa eta Josu bezalako bi agertu dira, gazte-gazteak ez direnak, baina beste ikuspegi bat eta beste itxura bat eman diotenak finalari. Joanes eta Xabat ere hor agertu dira. Ez dakit, Sarai Roblesek txapelketa ederra egin du, hor kuadrilla polit bat dago, gazte kuadrilla polit bat bertxotan ongi ari dena, eta urte batzutarako bintzat, Nafarroako bertxolaritza osasuntsu egongo dela iruditzen zait. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.